Orduan zure, ume denporarako ja hemen bakion beranean teak egoten ziren? Bai, Bilbotik edo nondik etorten ziren? Bilbotik, eta Madriletik be bai, bertoko familizek, dorta ziren. Eta airi eroaten, zindauena, bizgane izen da beran intina, dana, eta gero alboan beste bat, onzan, ezagaz gehiago ere izen da zerana, jesuitzek etorlan otezi, inan beranean. Eta gero, gerra denporan ondire fletxak. Hai fletxak eretizun eroan, frutek eroan geusek, eta pageu ez, joateko kobretan. Eta joan, teino kasuri perez, gaztetxue, eta ez ni eroaneko kantiplori gazan, eta kasuri perez, eta hobize kasere, nola, pildo bat, furgoneta batek. Hobize ikusi bizigen du netzen. Han begire, ala urritxetxuet, koizu, kantiplan sartu, etorri nintzen nintzera. Hortik bidetin atorrela, alpajutik, eskino baten jani nuen, zara bat orta zaten mao, koizun jotela. Jani nuen eta etzela etorri gero.